Bai, bai, irratiak guri eman digun onena, agian da gero eman digun txarrena ere ez. Hainbeste inplikatzea batzutan, ba, gehiagik itzeiten deula, eta agian gehiagik nabarmentzen gehala guge barrutik. Azkenez zure bizako gauzakotatzen zuzu, hainbeste ordu bete behar dia, eta gioia justua dia, oza, ez da oso gionizatuta dena. Orduan, kolaborazioetan eta improvisazio tartetan batzutan gehiagik izatezu. Eta zuretik gehiegi batezu. Eta hori batzutan ez da ona. Ze batzutan horrek sufriarazten dure.